dokumentazio bat. Horien inklusio eta hori euskaraz behar dizizki. Eta gero udalek egin dezaketen informazio eskaerak horien inguruko guztiak euskaraz. Orduan, definitu zituzten prozedura horiek, haiekin dauden harremanetan dauden prozedurak, eta horietan euskaraz egin zuten. Eta 3 urteko ibilbidea da, ondo funtzionatu du. Eta, bueno, eta kamen jarrapena behar dula, eta ebaluazioa, eta baina ondo dikoan zerbait. Eta gero esan bezala salbuesku batzu daude. Hori dira 3 udalen kasuan. Lehenengoa, errentegien kasuan, hor erabaki politiko bat egon zen, gutun bat egon zen bertako alkatearena, eskatuz, Euskararen oinarrizko legearen arabera, babestuta dagoelako, dokumentazioa 2 hizkuntzetan bidaltzen. Alde horretik, euskara arrazoa zen da, aditzen. Horrek egiten dena da, zenbait gauza itzuli behar. Baina, kasu honetan, gaztelanian itzultzen da. Egia esan dokumentazioaren zati handi bat, ereduen bidezkoa denez, zati handi bat egin nago gaztelaniaz, bakarrik datuak osatu, Azkoitiren kasuan zan kontu hartzailea euskalduna zan, euskaldun zarra, afaltatu gabe, erretiro hartzekotan zegoena, eta eskatuzun 2 hizkuntzetan bazpara. Bere zabantzak dituen dokumentazio teknikoa erakotzeko. Eta bilagunen kasuan zan egoera beretsua, baina idazkariak. Orduan, horiek, kasu horietan, alkatearen gana balima dekoa, bilaguna azkoitia euskara dekoa. Baina idazkari edo kontuartzaile gana balima dekoa, ez egiten. Orduan, anedota moduan gelitzen da, eta da, ondo atearen praktika bat, ondo da bilena, ia zabantzak jartzen dena, eta baina ondo ikusita da. Bueno, hortan oinarrituta, praktika hortan oinarrituta nahi zabaldu esperientzia. Eta orduan, zerbitzu jakin batek harremana euskeraz eskaintzetik, ogasun osoarekin harremana euskeraz izatea proposatu nahi zaio udari. Bai? Orduan, gainerako harremanak 3 zerbitzutan. Hori, zuarraketu 3 zerbitzutatik bideratzen da. Idazkaitza teknikoa, informazio fiskala emateko hitzarmenak, udalen sarrerak kobratzeko hitzarmenak, udal txikiek, kobratu garean sarrera ejekutiboak, bide ejekutibotik, azineri, diputazio eskatzen dira. Eta gero udaltzerren ingurukoak. Udaltzerren erroldak, egin balio ponentziak, eta gero gestio zerbitzuak. Udalek etxe bat saltzen dutenean, bezaren inguruko zema patu badanen. Hoi konsulta telefonikoa dira, normalien, hoiik ere prozedura horien barra sartzen dira. Eta horren ideia da, lehen bezala, zuzendari nagusiaren gutun bat prestatzea, eta eskaintzea, lehengo moduan, hau da. Aurkakoa ez badezu esaten, oain arte bezala, egin dien zea horiek, idatzezko harreman horiek, euskeraz izango dira. Eta erantzunekin, erantzuten ez dutenekin, errolda bat osatukoa. Eta hori, zerbitzu horietako langilei jakina da. Udalei euskeraz, eta hauei, hizkuntzetan. Eta, fase hortan ja redakzioa dena dago, zuzendariaren honditzea dago, eta, gauza batzu lotzea aplikazio informatikoaren bat edukitzea falta da, eta mendik horrela, hortik bideratuko da. Gero euskeraz izateak ez du suposatzen, nahitez eguneko euskara izatea, hau da. Beti ere, malgutasun batez jokatzen da, batez ere konfiantza emate aldea udal teknikari hori. Hau da, ditekena imaginatu, txosten oso euskera tekniko izan ezakena edo, eta gaztelaniaz edo. Zolako gauza bat tartean behin, bidaliko zain gaztelaniaz, nezita gero ofizioa eta gainerako dokumentazio osagarria euskeraz. Edo baten bate eskatzen dugu, hau bazpare euskera zer bidali, erredea zer bidali, hori ere ingo da. Zorroztasun edo erabatekoa izan gabe, inork atzera egiteko aitzakirik ez dela izan. Hori da pixkat, ideiaz. Eta bukatzeko, nire partea da, esatea, azken finean, lehen aipatu duzue, aipatu duzu, kejaren bat zegoela langileen partetik, herritarren demanda ikitzegoela. Eta horren, peak ezin zuela egin. Buruz ez, honen atzian, da, udalek hori onartzen badute, azken finean, demanda sortuko dute.
Eta demanda horrek ez bakarrik zerbitzu hizkuntzari, eta lan hizkuntzari ere eragingo dio. Eta aldi berean langile motivazioari, hau langile batek beak egiten duen erabilia prozesua zerbaiterako balio duela ikusten duenean, delikatu egin ez motivazioa. Eta hori da, eta besteik da. Gero bukatzeko, nik oso ondo enekien zertaz jarrongo zigaten gaurtzen, hau nibili beharrean edo diputazioa edo aguazuna Barrakaidasekin nibili beharrean udaletan, barruan dagoen jende bat zerbait aktibatzen lagundu ezakena baldin badago, hori esei esango diago ez. Eta hemen bere ikuspuntua, zuek nola ikusten duzue, olako bat ere igual, aipatzen duzue gero, eskertuko duzue. Eta gero udalen barruko lanketa, netzako, zuek ezagutzen zuen etxeaz, udal batzuk handiagoa dira, eta zailagoa da, konplejoagoa da. Beti ere, barruko zareak hauten dira, olako gauzen informazioa emateko orduan, baliagarria dienak ez. Horren informazio hori ematea udal zerbitzu ekonomikoetan, erabilia programak baldin badituzue horietan olako gauzak ere kontuan hartzea, edo hizkuntza baliabideak zuek zabaltzea langile baten, ekarri zuet artxibo bezala guk langileontzat banatutako ogasun hiztegia. Langilea zuetzen termino hiztegi bat. Eta zuen udaletako kontu hartzailetza, diru zaintza edo banatzeko ez. Eta gero bukatzeko, nola etengabeko harremana eta elkarlana duzue euskara zuzendaritzarekin, elkarlanen horren barruan olako hau edo olako gauzak noizbait izpide izateko gonbitea. Eta hoxe da, besterik ez. Zerbait komentatzeko baldin baduzue edo esan. Noizko? Hau noizko? Umen ikastolan bezala, binazte zantoa egitxita, gurasoak zaten dugu, Jesus, urako porra gainen noizko dut. Orduan, ideia zan oain egite, maiatza ekaineako, seguruena ideiera pasatuko. Kurso berria ezten denako. Ez da presa kontua, baina, egia esan programatuta genuen fetxo hori. Baina, litekena daia... Alkatea behizu zentu esko. Hori bai, galetu zuen lehen, barkatu. Bai, galdera egokia da hori. 3 gutun bidatzeko asmo dugu. Bat, udal bakoitzai. Alkateari, kontu hartzaileari, eta idazkariari. Euskara zinegotziari ez? Hora egitxiko dalako jakin eraztena. Horretan hori infuteko bagaren berezi zuen etortzea. Entzat ekimenaren berre jakin dezala. Gero gu barruan, oso desu alako. Eta entzun ditu. Lehen ere ala izan nuen ez da. Lehen beste hiru hiei bihar ditzaien, horren berri irizitzaien. Gurian, hirurak iritsituen euskara zerbitzua. Euskara zerbitzua. Idazkariak eston espami eta bestiak bai, euskara zerbitzua. Euskara zerbitzua irizten bada, jarriko dugu, mesedez, bueltatu. Gurian ez da iritsi. Euskara ez da honen, bada. Nei, anedota bezala. Itzulketa dinean, gutunak, itzulketa jartzen duenean, hazen da izan dinean, iztutza hori ekartzen dut. Ez, eta boldatu dut zen edo. Egia da, identifikazio badago oaindik, euskara ez dana, euskara zerbitzura. Eta kostako du, baina duzu dut zinioiz. Normalizatzen dut. Gero, eskertak, bestian amaitza niona izan baldin bada, horrekoan, pentsatzeko da honetan ere izan bozala, baina igual, esatean nindan ezan, igual, txostenak eta erderaz bihartzeko, malgutasun unkitza beti ondo dago, baina horri beharrean, igual, esan eskero gutunian bertan, laguntza izango bizue bai telefonz gurekin, edo bai zuen euskara zerbitzuak ere jakinean daude eta haien gana jo, edo... Osea, zaila dana erderaz bialduko dizuegu esan baino, igual, zailtasuna baldin badituzue, edo deitu guri, edo jo euskara zerbitzuetara. Gurekin daude honetan, edo lako zerbait ez dakit. Mezu aldetik, ez dakit adozu.